ez hasiko gara. Bueno, egunon, denoi, eta mila esker etortzeagatikan, Bertolen aldamenean, egoteagatikan, eta mila esker pantailaren beste aldean, daudenoi, Aritz bai, ezta, Bartzelonan dugu, Aritz gaurkoan, eta eskerrik asko zuri, Bertol. Bueno, gaurkoan liburu berezi bat, aurkeztu nahi du Alberdani argitaletxeak, Diesel, ipuin txinpartatsuak dira, irakurketa atsegingarri bat eskaintzen duten 7 ipuinez osatua. Eta kasu bakoitzean historia ezberdin bat, baina era berean gainerakoekin konexio berezi bat eskaintzen dutenak. Eta gaur eguneko bizimodu goibel, lauso eta esperantzarentzat tarte handirik gabekoak bikain harrapatzen dutenak. Nabarmentzekoak dira, zinema munduko hainbat eta hainbat, erreferentzia, esplizitu zein implizitu. 2022an, hildako Inigo Salaberria, bideoartistari, edota Aki Kaurismäki, zinemagile finlandiarrari omenaldi bana, barne. Berto Larri eta Kortajarena, zarauztarra, informatika ikasketak egin zituen, idazle gidoilaria eta zinema zuzendaria da. Eta hainbat sari eskuratua da. Kafe Bar Bilbao, Teatro Saria, Lekeitioko Euskal Zinemako Gidoi onenaren saria, edota Donostia Kutxa eta Ignacio Aldekoa narrazio sariak besteak beste. 2004an, lehen liburu argitaratu zuenetik, Erritmo Mantsoan, baina etengabe idazten segitu du, ipuina izanik bere genero kutxun eta oparoena. Burua galdu zuen jirafa, besarkada bat behar bada, edota elurraren formula izenburudun liburuak argitaratu ditu haur eta gazte literaturan. Eta txikira beti hor dago, Alter Ero, Gezurra Berdaderoa, edota Sandra Garaioa ilustratzailearekin batera ondutako odeien gaineko aldean, novela grafikoa helduenean. Gaur aurkezten dugun Diesel da bere 3. ipuin liburua. Diesel, ipuin laburren bilduman, dekadentziaren erretratua egin du Arrietak. Ironiaz batzuetan, nostalgiaz besteetan, humore surrealista xamarrez sarritan. Egunon Aritz, zurea da hitza, Aritzek azalduko dizkigu, ipuin hauen nondik norakoak. Egunon, espero dut entzutea, nik zuek zaituzten ikusten, baina espero dut behintzat zuek ondo entzutea. Eskerrik asko hier, zeharretak ezaguetatik, eskerrik asko Berto, zuri, Alberdania lan pentsa jartzeagatik eta gure publikatzeagatik, mila esker noski, gaur aurkezpen honetara gertuatu zareten guztioi. Ongi izan bezala, Diesel, ipuin liburuaren aurkezpena dugu gaur, eta Berto Batireta idazlearen 3. ipuin liburua, ez? Eta biharreka ongi izan bezala ere, badu aurretik novela bat literatua, badu novela grafiko edo komiki bat ere bai, haur eta gazte literatura kokai ezken beste liburu batzuk, baina ikustean bat ez dure ipuin idazlea da. Jara zen nuke ez, Berto Batireta, ez dute definitiboki inon zarikatu nahi edo etiketa zorrunik ez diote inori ez darri nahi ez, bizitza guztiako ikaskibetzeko, baina iruditzen zait, oso ondo moldatzen zaizkiola narrazio laburrak, bai bere idazkerari, bai bere kontamoldeari, eta baita bere munduaren ikuskerari ere ez. Orduan, Diesel honetan, gerek esan bezala zazpide ipuin aurkituko ditu irakurleak, aski ezberdinak hain artean, baina horiek eta bezala ere, guztien artean nola baiteko konexioak badaude, ez aurki ditzakeko, ez? Ipuin guztiak zehartzen dituzten ari, gutxi asko, ikusezin edo ikusgarri batzuk, ez? Eta horrenatik baitzen dugu ere, ipuin liburu batez, ez? Eta ezen, ipuin sorte edo konexiorik gabekoen usatutako ipuin bilduma bat, ez da. Nire ustean konexio bat, lehena eta argiena izan daiteke personaiak, ez? Ipuin guztietakoak dira, batez ere protagonistak, jende esan dezagun arrunta, ez? Aspirazio handirik edo berezirik gabe, ez? Naitera gero gira da, gehienek
jarraitzen diotela zerbaiti, ez? Helbururen bati, edo kezkatzen dituen gauza baten atzetik adibidea, ez? Saiatzen dira, erantzun duten galderaren bati, edo argitzen misterioen bat, ez? Baina tira, hori, dira pixka batean, eroitasun, edo hobe esan, eroikeria handirik gabeko personak, egunerokoarekin borrokatzen direna, ez? Beren ezinekin, beren egunekin, nehatzen direk, eguneroko zu txiki horiek, ez? Autoreak erak ondo definitu ditu persona horiek, ez? Iburuko baratestuetan, ez? Eta aipatzen du diesel jendea, ez? Kontzeptu bat oso interesgarria niretzat behintzat, ez? Hau da, autoek erabiltzen duten erregaiari, ez? Referentzia eginez, eta gasolinaren aldeak nolabait, ez? Batira, da repriz handirik gabeko jendea, ez? Baina, behin martxa hartuta, ez? Ekin, aurrera egiten dute, ez? Eta noski hortik dator pixka ipuin liburuaren izenburuan, ez? Ipuinen arteko beste konexio bat izan daitezke gaiak adibidez, ez? Bizitzako gai garrantzitsuak direnek, ez? Nire ustean, eta literaturaren tobe izan direnak, dira izan harremanak, gotekide, lagun, familia girokoak, eta horien artean gertatzen diren gaizki ulertu, ezik ikuski eta zioak, ez? Gaitzat asko laukiteko bizitza bera dute puinu, ez? Eta bizitzeko ezintasuna, edo eriotza bera dute gaitzat, ez? Eta eriotzaren absurdoa. Eta tira, gai horiek, hor baten dute betetze festa bat erabili dezake, ez? Autoreak gai hori ezitz egiteko, edo baixorik dagoen lagun batekin izaneko enkontru bat, edo eskola garaiko harreman azkaitzuak, ez? Azken batean, guzti horiek ere, hain ezagun zaigun, unek horrek mintzo zaizkigu ez? Gainera, biarrek aurrera izala horretik, haikuin batean, baina gehiagotan ez aurkituko dugu, artearen inguruko kezka bat, edo artearen inguruko mundua behintzat islatuta, baina gehiagotan, ez dela literatura, dela kasetaritza, edo dela pintura, dela zinema, ez? Eta beraz, zentzu horretan ikuin kultureta batzuk ere, aurkituko ditu irakurleak, baina noski publiko guztientzat goza izango, ez? Eta aipatu nahiko nuke hirugarren eta azken kolekzioa da, Berto Larritaren kontartuko kontaia, zu artifizialik, handirik gabea, aurren egiten duena bare, lasai, zango nuke, beturgo, oskar, ezarat handirik gabe, prosa behu bat, ustez lagua, baina, hau ere biharrek zen bezala bat txinkartaz bete, ez? Hau da, zalean gauza askorik pasatzen ez dela, dirudien arren, azpitik ez, azpik horrek datuek gertatzen dituzte ipuinu, ez? Zandezakegu, azken teknologiako sismografoak ere, ez? Nekez idarko lituzken, rubrikara txiki eta izakiak izlanak. Eskonaiak beraz, lehen konexioa, gaiak bigarrena eta espindoa bigarrenik. Alegia, puñotan ez du bat, ez, Ferrariaz aurkituko, ez? Agian tafiaren bat edo beste gaiak. Baina azken batean guk irakurleok gutako zenbat edo gidatzen du Ferrari, ez? Eguneruko bizitzen, ez? Bide bat ez zain dut, Dafia markako auto bat erosi dugu lauren dela gutxi eta aski kontentu gaudela, egitako keraketa beraz, zentzu horretan editoria horitzan Dafiaren aldekoa duzue, Ferrariaren aldekoa baino. Eta bat, publizitate tarte hau igarrotan, anekdota da, Berto Liberari zer basamen dole, eta da, lanak abitik, eragotik ezagutzen duela, baina Berto Liberari, persona bitu, Azkornan ezagutzen duela urte pare bat edo. Bertan hormen egonaldi bat egiten ari zela, eta tira, bionarteko paketa nire ustea balean egin ondo joan zen, eta konexioa hain hona izan zen bionartekoa, atera nintzela, puntu hartatik desio batekin, eta da, horrengo lana, horrengo literatur lana, bidan nire izan, ziezan, ez? Eta ara non,
enkontru hartatik 2 urte baino pasa ez den honetan, ekarra, eta Garko Barrikare hirugarren liburua aurkezten, eta palian Euskal Herriaren plazerera, eta Albert Dani argitaletxearen generak. Beraz, Berton, berriz ere eskerrak emanez, zure lan gure ekartzeatik, baitza azatzen duzu, baita ustu. Zundo, bueno, eskerrik asko Aritz, itzabengatik, eskerrik asko Oier, Albert Daniari, eskerrik asko, aukera emateatik, zunean argitaratzeatik. Nik ez dakit, zer esan berreten, asko esan dizue. Eta pixkat, esan nahi nituen guztiak, gutxura bera hor aletu dituzu, ez? Baina, bueno, igual, beste era batea edo beste hitz batzukin edo, bueno, beste ikuspuntutxo bat eman dezaket, ez da. Justu, hain irakurtzen izen Maggie O'Farrellen liburuan agertzen da aktoriza bat eta esaten du aktoriza pixkat nazkauta dagoela, aktoriza arrakasta handiko aktoriza bat eta nazkauta dagoela promozioko kontuak egiteaz eta nahiagoko lukeela pelikulak bere kabuz defendatzea, ez? Nik uste dut nahiago nukela liburua bere kabuz defendatuko balitz, ez da? Baina gaur egun egiten zaite zinezkoa dela, eta beharrezkoa dela olako aurkezpenak, ez da. Eta gero, aurkezpena egiteko garaian, gertatu zaidana izan da, nolabait, idatzitako ipuinei buruz, hausnartu egin behar izan detela, ez? Eta, hori, ez zaigi gustatzen. Ze nolabait, gero esplikatuko den bezala, ipuin hauek egiteko garaian intuizioari jarraika idatziet, ez? Nolabait, teorizatu gabe edo nire buruari helburu bat jarri gabe, ez da? Eta orduan, oain hausnartzeko garaian, konturatu naiz, badaudela olako gai batzuk, ari batzuk, eta, hoiei helduko diet, ez? Pixkat liburu honen nondik norakoak kontatzeko, ez da? Aurkezpen hauen gauza on bada, lagun txarrak, eta familiko lagun maiteak etortzen diala, eta horregatik bakarrik merezi du, ez da? Kuriosua izan zai baita ere, liburu aurkezte astelen batean, ez da? Eta gaina, liburu eguna pasaberritan, goizoko 10:00, da zen, haze eguna liburu aurkezteko, baina gero pentsatu nun, liburu aurkezteko egun honen adala, ez? Halako diesel, jendearentzako, halako diesel aurkezpen bat zehatzen delako, ez? Justu liburu eguna pasata gainea, eta bueno, esan dute Aritzek eta Oierrek ipuin liburua 7 ipuinez osatuta dagoela, eta denetik dago ipuin hauetan, baina Aritzek esan bezala pertsonaia guztia dira diesel xamarrak, ez da? Munduari eta bizitzari behiratzen diotean xuxen, egunero astelena baliz bezala, nola baita esateko. Aurkezpenako pentsatu ez, zerbaitola berezia egitean, testu bat idazten hasi nintzen, eta testu irakurtzeko asmotan, baina, gero ez zitzaiten nola oso borobilatea, eta nintzen oso kontentu gatu, baina gatu nintzen olako esaldi batekin, nahi gabe atea zitzaidana, eta nolabait pertsonaia pixkat definitze dituna, ez, eta bizitza whiskia edatea dela, whiskia edatea bezalakoa zela esaten zuen, ez, lehentragoa etzaio inori gustatzen, baina gero ohitu egiten zea, ez. Orduan, nik uste topiko xamarra da igual esaldia, baina pertsonaia hauek nolabait bizitzera ohitu egin dira, ez, ezinbestean. Nolabaiteko daude bizitzaren middle age edo deitzen zaion horretan, 50 urte arteko ze hortan, bizitzaren bigarren erdira iritsi diala eta konstiente dira horretaz, nolabait biniloaren B aldea entzuten ari diala, ez da? Eta horregatik beraiek dituzten harremanak, adokatea poso handi bat, iragan handi bat, arrakalaz beteak daude, harreman horiek, ez geralakoari nolabait bikote hasi berri bati buruz, ez da, baizik eta urteak dara matzanten, harremanei buruz, ez da.
Orduan, nola baiteko, dekadentziaren erretratu bat egina izan dut Oierrek esan duen bezala, non sexu harremanak ere imperfektua dian, non eriotza ere oso presente dagoen, nahiz eta batzutan begiertzetik behiratzen dioten pertsonaiek eriotzari, ez da. Eta pertsonaien eran, ipuinak ere, diesel xamarra diala esango nuke, ez? Aritzek esan duen bezala, ez dago azelerazio handirik, ez dago tragedia handirik, ez dago txilin buelta handirik, ez dago bukaera borobil handirik, eta noski ez dago mezu moralizanterik, ez da? Orduan, eta baita ere, pertsonaiak agertzen dira epaitu gabe. Forma geometriko bat eman beharko nioke niri puina hauei, ez litzake ez borobil bat, ez triangelu bat, ez lauki bat, ez litzake behortan forma geometriko bat ere, izango litzake odei baten antzeko zerbait, baina erpinez betea, ertzez betetako odei bat, ez zela irudikatzaitut, hola irudi bat ematearen, ez? Hemen ez dagoen lagun batek sexologoa bera xamurtasun tailerra egiten du eta han jartzen zaitu zure gorputzari begira izpilu batean eta lehen da bizi ikusten dituzun gauza zure gorputzarenak dira gutxien gustatzen zaizkizunak, ez da? Kuriosoa da hori, ez? Eta orduan, ipuin hauetan, nolabait giza harimaren gutxien gustatzen zaizkigun gauzak agertzen dira, ez da, inbidia, jeloskortasuna, mendekuna, biziezina, erruduntasun sentipena. Baina, era berean, pertsonaia horiek bere imperfekzio horiekin maitagarriak izan daitezkela, maitatzeko modukoak izan daitezkela erakutsi nahi da, ezta? Eta bilatzen dena da nolabait imperfekzio horien edertasuna. Hori imperfekzioaren edertasuna erakusten saiatu naiz. Eta horrekin batea bizitzaren kaosa, ziurgabetasuna, bizitzaren absurdoa erakutsi nahi izan dut. Bizitza zentzugabe eta irrazionala agerian jarri nahi izan dut. Eta zuzen horregatik, idazteko modua ere, lehen esan deten bezala, hasieran esan deten bezala, nahiko intuitiboa izan da, nahiko bulkadei segida egindakoa, ez? Beste lagun bat, Jon Jauregi margolariak behakin behin hizketan esan zian, margotzeakoan berak margotzen dula pentsatu gabe. Bulkada horiei jarraita eta hori posible dala pinturan egitea, baina literaturan ezinezkoa dala, ze azkenean esaldiak sortu inberrituzu, nolabait, arrazoi razionalizatu inberda, ez idatzi nahi dezuna. Eta arrazoi daka nik uste neurri handi batean, baina hala ere saiatu naiz, abia puntu bat hartu, tono bat hartu, detalle bat hartu, eta horri jarraika gehiagik pentsatu gabe ipuin hauek idazten, ez? Eta ez justu, nire lehenengo ipuin liburuan, 2004an egin nun bezala, ez? Non orduan, ipuina idazten hasi aurretik, ipuinaren eskema guztia, ipuinaren bizkarrezur guztia ja pentsatuta neukan, ez? Gaur egun iritsi naiz ipuinak idazteko orduan momentu batean, non esan dezakedan, ez improvisatu itetela, baina gutxi gora bera, ateatzen zaidana idazten noala, nahiz eta horrek gero eskatzen duen askoz zuzenketa lan handiagoa, ezta. Gaiei dagokionez, aipatu ditu asko aritzek, baina hori agertzen dira kulpa, heriotza, adiskidetasuna, nostalgia, bikote harremana, emina, sumina, suizidioa, bakardadea, talarea aritze berak esaten zuen ipuinei nolaiteko kutsu vitalista bat hartzen ziola, ez? Postu nintzen, ez? Hori esan zunean, ze gaiak ez dira xamurrak, ez da? Eta baita ere postu nintzen, azkenean idazten dezun hortan, beti daolako norberaren isla puntu bat, ez? Orduan, ondo-ondoan bada ere kutsu vitalista hori izatea ipuin hauek, gustatu zitzaidan.
Eta hori nik uste, zergatik, olako gaiak erabilita zergatik da, olako tono vitalista hori ez, eta, pixkat aritzek behar ez dentzun, ipuin askotan, asko irakurtzen diala irribarre batekin, ez, umorea erabiltzen dut desente, nesta ipuin guztietan ez izan ala, batzutan umore ironikoa, ez da, sarkastikoa, eta desentetan umore surrealista xamarra, ez da. Eta baita ere, aritzek esan duen bezala, artea ere oso presente daulako, ez da. Hori, idazleak, zinemagileak, margolariak, agertzen dira ipuinotan. Eta nik uste, aixuzen, hori, artea dala, nola baita, salbatuko gaituena, maitasunarekin batea, ez da, horrek ematen dio pixka bat ikuspegi vitalista hori nik uste ipuin liburuari, ez da. Eta gero Oierrek ere ipatu duen moduan, badaude zinema munduari iniko de referentzia desente, oso zinema zalea naizelako batetik, eta bestetik alatea zaidalako, eta badago ipuin bat, Aki Kaurismäki zinemagile finlandiarrari dedikatua, edo haren omene zeindakoa, haren referentzia implizitu edo esplizituekin, eta gero badago beste ipuin berezi bat, 2022an hiltzan nire lagun Inigo Salaberria bideoartistari dedikatua eta omenaldi moduan idatzia, eta aizkietasunari eta aizkietasun horren nostalgiari buruzkoa dena, eta horixe pixkat agerian jarri nahi nuke. Eta pixkat hori da, kontatu nahi nuna, eskerrak eman, etorri zaten guztiei, eta eskerrak Aritze Galarragari noski indako editore lanagatik, eta kamutxak zorrosten laguntzagatik, eta esan bezala Alberdanieri aukera emateagatik, eta bidean izan zaituztedan guztiei ere bai. Eskerrik asko. Galdearen bat edo dago. Jende asko etorri da, eta uste dut askok ja liburua irakurrita dutela, galderarik inork balu, edo irakurri ez duen beste inork egin dezala, probestu dezala. Nik inork galderarik badu, nik galdetu nahi dut, idazketa prozesuan, nor ze publiko duzun presente edo besterik gabe pentsatzen dut publiko ororentzako. Nik oso gok ikusten du nire lagun taldean, kuadrillan. Azkenean da zein identifikatuko da ipuin hauekin, ez da, eta nik uste dut 50 hori urte tarte horietan dabilen jendea desente identifikatu daitekela ipuinekin, baina egia esan nik idazteakoan ez daukat publiko bat buruan. Idazte dituten ipuina dira, niri irakurtzea gustatuko litzea eskidakenak, ez da. Baina egia da, bizitzaren bigarren zati horri, zati hortan sartu dian jendea identifikatuago sentitu daitekela nik uste ipuinotan. Beste inor galderarik, estremen bidez, pentsatzen dut ez dela galderarik. Aritzek bai. Aritz. Beste inor ez badu galderrik egiten, badutu bat, edo bintzat komentari bat edo, eta orain zuke berko ditzek egitatean, beste konexio bat gogoratu dut, ez ikuin arteko, eta da justu pixka bat begiratik, ze transmititzen duten, edo nola filtratzen duten ez, ipuinek pixka bat zu autorearen zure begirada hori, eta begirada horren ezaugarri nagusietako bat da justu humoria dena, ez orain aipatu duzu, eta zure hitzaldi osoan demostratu duzu, ez, humore fin hori, ez, ematen du, ez zarela, ez ezagun ikusgarririk esaten ari, ez, baina uste dituzu hor indar batzuk ez bidean, ustez oso humorerako ematen dutenak eta nire bintzat irribarrea ateratzen diatenak eta zure iruñak etengabe ateratzen duten irribarreri gogorarazi diaten, ez? Ez dakit nola egiten duzun, hau da, zute aipatu ez da, ez gai hain izutsuak eta hain lodiak tratatuta, ez? Eta humore
fin hori, kapa hori ematen diezut, ez dakit nola egiten, habilidade berezirik jaroz zen normalean, anako gauzen aurrean, pesimismoa joko eduke edo tragediara, eta zuk, etenka guztien dituzu hori erdibarreak eratzeko pintar horiek, egizan oso bizigarriak egin zaizkiaren egin irakurle bezala. Ez dakit hau beduzun sekretua, formula magiko. Ez dakit nik ondo nola ateatzen zaidan hori, baina hain galdera entzuten nahi nitzala, igual, pentsatu dut, igual izan daitekela, nolabait, norbere buruari barre egiteko, hori, zea horretatik, bulkada horretatik, ez, eta pertsonaiak ere, pixkat, bere buruari barre egiteko, indar hori edo hortik abiatuta uste datetzen zaidala humorea, baina ez da gauza bat konstiente egiten detena, esan bezala, pixka bat inkonstiente atetzen zaidan gauza badala esango nuke, bai, gehiagi bilatu gabe ateatzen zaiten gauza bat. Egia sekretua hor dago, ez? Norbere burua igual bai. Beste ez baino lehen, ez? Igual bai. Uste duzuen arteko konexio hura aritz, literaturaz gain ere humoretikan, ez? Etorri daitekela konexio finura. Zan daiteke, bai. Zigur ondo pasatu zenutelako. Bai. Zenutela, lehen da biziko baldia. Bueno, nik ere esan beharra dut, testuaz gain, azala ere Bertolena dela, bere irudia da, bere argazkia. Eta egokitzen dena oso ondo, liburuari. Eta beste galderarik. Ez baduzue, bere horretan utziko dugu. Aritz, Bertol. Eskerrik asko etorritzareten guztioi berriro. Eta baita ere Donostiako udal liburutegiari espazio hau argitaletxe justeagatik. Esan bezala, eskerrik asko. Eskerrik asko, tortzeatik denoi.